Nik asetaka erakundia aukeratu nagoen praktikak itxeko, azken batien komunikazio estrategia eta branding agentzia euskaldun badalako, eta euskaldun izaera horrek nire ustez garrantzia handia dauko, ze azken batean gaur egun publizidadia edo euskarazko publizidadia ikustia edo entzutia nahiko zaila dalako. Praktikak azetakan hasi aurretik, azetaka lotzen hauen batik bat komunikazio, publizitate eta brandingakin, eta behin ja praktikak hasitxan konturatu naiz bai publizitate, komunikazio eta brandingaz gain beste gauza asko lantzen dabiela, esate baterako bai elkarlana, baita bea diskretasuna eta bata bestia laguntzia. Azetakatik gehien azpimarratuko neukena da, azken batien konturatu nazela posible dela gustotan jaten lan bat itxia, giro atsegin baten itxia, eta gehien azpimarratuko nauen balore eta izaera izango ziren bai humoria, bai elkarlana, adiskidetasuna eta baitxabe lan metodologia egokia. Azetakara etorri nazen momentuan ikasi dutena da marketing graduan emandako aldagai teoriko guztiak ez, baina batzuk praktikan jartia, eta batzuk praktikan jarri baldin baditut beste gauza asko ikasi ditut unibertsitatean eman ez ditudanak, eta mundu profesional baten sartzerako momentuan jente profesionalekin harremanetan jartia eta eurekin nolabaiteko gertutasun bat eukitxia.